prest gaudelako etxera prozesua egi bilakatzeko. Etxera bidea inoiz baino gertuago dugulako. Etxera bidea gertu. Urriaren 8an Donostian elkartuko gara. Goizeko 11etan bulebarrean azken kilometroak egiteko. Eguardiko 12etan Pio 12tik manifestazio koloretsuan parte hartzeko. Eta ostean Ilunben batuko gara jaialdi erraldoi eder batean. Etxera bidea gertu. Belako, Roten 13, Esne Beltza, Sutagar, Zea Maiz, Lier, Doktor Deseo, Einaute Lorrieta, Josu eta Gari Artzainak, Dupla, Makonak, Trikidantz, Kek Elektro Txaranga, Porrotx, Maialen Lujanbio, Amets Artzaiuz. Urriaren 8an, Donostian.